Lanean hasteko prest, Carlos, eta gaurko lehendabiziko platera zein izango da? Gaur ingo dugu errebolloa, tomate olioarekin eta albergina herria. Krema bat ingo dugu alberginarekin. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Errebollo zati bat, gurina, oliba olioa, pipermina, baratxuria, alberginia eta tomatea. Lanean hasteko prest? Bai. Nondik hasiko gea? Hasi lehenetiko goza ingo dugu alberginia eta tomatia prestatu. Bai. Horre dauka lan gehiena eta bestea tikitaka eken da. Hori da. Orduan ingo dugu kendu tomateari. Eso gaur arraia, arraikontuak. Bai. Hori da, hori barruan gabiltza, baina naparruan gabiltza, baina ane arraia ona. Bai. Hori da. Azkenean gertu gaude, eta Hori da, gorko oso gertu. transportekin bere ala dago. Bai. Orduan ez dago lehen bezala distantzirik. Ez. Gorko egunen... Konfiantzazko arrandegi batekin tratuan ibili ezkeo. Hoi da. Berak egunero ibiltzen dien merkatuan. Hoi da. Eta listo, ze ondo. Arraia freskua egunero. Bai, hori da, bai. Eta... Gaurko honetan errebolio ekarri duzu, baina gero adibidez itxasapoa, legatza, beti bidez, ezta? Hoi da, itxasapoa, legatza, bakailoa, eta nik uste horiek ditugula, gehienak, bai. Gehienak. Igual batzutan animatzen zei igual egun batean, eskaintzen dizue, ez dakit, mi arraina, o atun gorrilla, eta orduan, ekartzen da, eta egiten da, ez? Temporadan orduan atuna egiten duguna, baina, beti ez da, depende, ze arraia dituen kartan, edo aldatzen guten gara. Eta ikusten dugu, ze karretzen dugu, hoi da. Eta alberginari ingo dizkego arrasto batzuk, berroa sartzeko ondo, bai. Hor gero atea ikuzu, barruko mamila, ez da? Hori da. Baina behin labien egin da. Hori da. Arrexo. Ingo dugu, dizkigo arrasto batzuk bilai. Hori da. Jarki ba. Eta hau berala, listo, labean sartzeko izango ditugu. Hor jarreko ditugu hemen, biak, eta tomatia hemen onduan. Dizardiz. Hori da. Olio pixka botako diogu. Gatza eta geho bukaeran, ez da? Bai. Hori da. Eta hau zenba gradutan, 180 gradutan nola? Hori da, 180, 200 grado, gutxi bera, ordu erdi bat, bai. Pentsatzen behar, 20 minutu, baina ez ordu erdi bat behar du, ez da? Behar du. Bai. Pixka bat hori estatu. Jarki ba. Eta labean sartuko du. Labea. Horrenango fasia esango gehiuka, ez da? Bai. Listo, labea martxan, eta bigarrengo pausua, zein? Oain ninko dugu, refritoa prestatuko dugu, baita gero tomateen olio egiteko. Hori da, zartagi ba nahi dezu horretarako? Bai, zartari ba. Txuria, pipermina hartiko dugu baita. Hau xenbea ondo, ez da? Bai, primerakoa. Jarki ba. Bota jozu bertan olioa. Bai. Horren, erdila edo pixka gutxi igual nahiko izango dugu. Bai, listo. Zuztu manditena. Hola nahiko, ez da? Bai, nahiko horrekin. Bale, ba. Eta baratxuria zio gehiagi botako. Bai. Pipermina pixka baita, bestela hartuko. Baina hau ez da jarriko goan martxan, ez da? Lehen da bizi errebolio imerko dugu plantxan. Daiko azken momentu, nola? Hau ingo du, zati. Errebolioari gero botako dugu, baina pixka bat. Gero, hau da, tomatentzako. Tomatentzako. Bai, tomatentzako orduan egin dugu, gero... Bai, entendido. Tomaterik ginean botatzeko, eta ingo dugu birrinduatu, eta... Bale, refrito diferentiak, hau ni... Gure estilokik eraintzan pentsatzen zen, refrito eta honek izan arraia, baina ez. Bai, hau da... Toke diferente, hori da. Dan ez duzu kontatu gero bukaeran, tak... Hori da, gero ikusko dugu nola bukatuko dugun, eta... Arki. Hau ez dugu, aske... Bai, hau xeiten beretuko da, Hori da. Listo, behin bazpanen muturra bilduko diotonela, erori gabe. Bai. Hola xean. Hemen, hori. Azala ondo ingo dugu. Hau izango zen errebolio handi baten laurdena. Hori da. Hori da, bai. Honekin razillo bat ondo. Bai. Hau gutxi gura bera, nik ikusten dezenez, kilo eta lareuneko hola bai, Gehiago. Gehiago, bai. Honek 2 kilo bat bai, hori da, bai. Karo, eske, hau egatzen alderdikoa da, orduan zati txikien hau zen gelditzen da. Beste zatia, fisketa hundilu izango da. Fisketa hundiago da, hori da. Ila 2 kilokoa, bai. Errebolio nahiko politazte, horre xapore gehiago izaten du beti. Hori da, lodila, bai. Hori da. Batzutan geho, hain handia dianean igual, ateatzen da, bat zati bat igual,
ezurra guzti, bestera batea moztuta. Inozuk kasu honetan, errebolio batekin induzu 4 razillo horrela, 4-5 razillo. Hoi da. Eta garbi-garbi. Hori da, lan gutxio jateko. Bestela beti lan gehiago, ez ezurrak, ez tal, eta horrela lan gutxio. Dana garbie. Aldamereko ezurrak edanak enduta, Bai, dana garbie. Dana garbie. Bai, honek izaten du gelatina pilo bat. Batzu ez zaio gustatzen, baina, nik oso gustora jaten. Nik bai. Primerako, nahi hau da, arrai bat gustatzen zidana pilo bat. Nahi bai, asko. Pilo bat. Eta gehien partez honen gatiz. Bai, zati horiek ondo txupatuta. Hori da, bai. Bere sabore asko dauke eta txapan plantxan egin da, baita geratzen da, hor pixka bat kurrizkitza. Hori eta gero azal hori jateko ere oso ona. Porque beste aldetik ganeztegu ez da, baina horra azala da, kasu. Bai. Azal hori arki gorritu eta gero kurruskatuta gozo goxu gelditzen da. Hori da. Eta importantena esaten dutuna, ondi kurruskitzea, bestela, geratzen da pixka bat... Bai, gelatin oso baina ez ingabeko sensazioa, nahiz da inda baina gorzita bezala. Hori da. Baina sensazio honekin, kurruskatuak horrela, jateko gustora. Hori da. Txine, haina bitzatzen mentxe jarra zazu. Bai, hemen ekarri dut eta honen. Bai, hartu zazu olizua eta guazen barrura. Primera. Hartu da, mentxen. Golaxen, abatzea. Bale. Nik usto oso ondo geratu zaigula. Bai, barruan, bere zuko pixka badaka, baina beharki. Hori da, puntxu-puntxuan geratu zaigu. Puntxu-puntxuan. Hau hementzen daukau, labia begiratuko dugu? Begiratuko dugu, nola doan. Bitu. Nik uste ina dazkaula. Bai, ez da? Bai. Bale, bateatzeko prest, orduan. Zupikizton beruango da. Eundala lehetuan. Hola, xen. Eta hau ze izango dauan bakoitzai bere mamina teatzia? Hori da. Hau tomatia egingo dugu birrindu. Bai. Olioarekin. Eta hau egingo dugu, bere pulpa aterako diogu. Eta beste ere... Oso ondo, nahi izan ezkio, zuk hartu zu erdila, eta ni beste erdila jateatzen dugu pulpa? Bale, oso ondo. Hori da, hori da. Bai. Artea, mamila, Hori da, mamila atera. Hola, pixka zatileak egin da zukin dituzun marka horiekin, klaro, gehola, jateatzeko asko zarraxo. Hori da, negian nahiko egin da bailin badago, ez da itxasten gehiagit eta nahiko ondo ateratzen da. Baina, bestela, hori, tiratu ondo eta azkenean azala aparte utziko dugu, eta gero dena banatuko dugu. Dana barrura. Bai, katillo honetan, bertan. Hori da, omen sartu, honela, listo. Daukarren nahi. Bale, mila esker. Hori da, eta bain gurina pixka bat botako dugu. Gurina eta ura pixka bat igual baita. Bai, ura, bai. Bene, nik uratuko. Arki mentxe ura bertan, eta zui martxa emango diot, ez da? Bai. Beste betza uratuko. Hori da. Listo, hau, alderri batetik, listo, hemen txin arki. Gutako gehiagiz, ja... Ez gaina errazillo bakarri da. Hori da, arbegina ina dago, orduan ez da, pixka bat gurina, hori da. Nana ganaztu, birenduko dugu, eta ja, aterako zaigu ja krema nahiko kremoso eta polik eta goizua. Hori gozango dugu kara, Hori da, ikusko dugu. Bale ba, guan tomatiak. Bai, tomatiak egiteko, ingo dugu tomatiak hartu. Bai. Hemen sartuko dugu. Sartu hortxean. Barroa, azalda guzti, hasieran kendu dizkogu pepita. Hori da. Baina eta egin dugun olioa, oin gainera botako diogu. Bale, ba. Hori da. Errefrititeko beste aukera bat. Hori da. Eta orduan gero ja birrendengo dugu, hau. Nik uste. Bale. Oli jua eta horrekin makarrikan, beste zerretzeko falta, ez? Honen gurina eta ezarrez. Hau beti, gatza eta azuk pixka baten izan eskio baita bota ezagioku gu, baina bestaldea honek ez dauke ez zerreio. Honek olioa. Hau batzean. Dena banatzen da, eta beti hobe da, bero dagoela, birrintzea, ze
olioa hobeto ganatzen da tomatearekin. Hori da, bestela oztutzen danean ja desberdin da utzetik ganaztea bezala, ez? Hor bere zukua eta hola, berotasun horretan asko zobeto mantentzen da. Hori da. Nola, albergina ere berua zegoen, hola zeiton berotzen. Hori da. Oso ondo. Eta nola hori behar dugun baita berrintzea, garbituko dut momentu baten. Garbitu zazu, bai hor utzi, foto bertan. Hau hemen ontziontan berrinduko duzu, ez da? Bai, hortxe bertan berrinduko dugu. Eharki da. Zain ere bai, mitxen zartu, berriz zartu, berrindu. Azkenean, ez da lan handiko gauza, baina, bueno, bere historia dauka. Oh, bai. Ikusten badegu, ahi dela geratzen solo die, pixka bat gehiago botako dugu, ondo egiteko. Berrintzeko ondo. Ez da zopa bat geratu behar, baina ez da geratu behar ere oso olodia. Bai. Zemozko testura? Ona, nik uste ja ondo geratu zeigula ja. Krema bezala dago, nik uste ja nahiko. Konek izan txarren apuratu. Oso ondo. Ja, enplatatu dinko dugu nik uste ja, segido. Rebollo haini dago. Bai, txin, zutatik niko lakin dukazu. Krema baita, tomate oliba baita prest daukagu, osea, ja prest daukagu dana. Ba, listo? Bai. Mentxe? Oso ondo. Mentxe, duzu gabitzen geha. Bale. Hartuko dugu rebolloa, hartuko dugu guztia. Hola, sala goruz begira, Sala goruz begira, jarriko dugu. Eta orain, jarriko diogu hemen krema, pixka. Jarriko diogu. Gero, tomate oliba. Toko diogu ainetik. Arrefritua. Hori da. Nina tomatekin naztuta, labineko tomatekin naztuta. Pixka dena, ondo garri. Eta gero... Berde pixkat? Hori da. Pixkaten jarriko diogu. Zuek hortxin berde inguru dututa zoete eta jarri, Hori da, hori da. Eta listo hori da, horko lehendabiziko platera. Hori da, gaurko lehendabiziko platera, azken ukituakin, esan eta listo. Alberginia erditik ebaki eta markatu. Tomatea erditik ebaki, pepitak kendu eta oliba olioaz biak labean sartu. Oliba olioa, baratxuria eta piperminaz errefritua egin. Errebello zati eder bat plantxan egin. Alberginiari mamia atera, gurina eta ura gehitu, berotu eta birrindu. Tomatea eta errefritua bat egin eta birrindu. Osagai guztiak platereratu.